Hamabigarren ipuina, lehoia eta sagua. Lehoia lotan zegoela mendi baten herribeheran, urrerate zitzaion sagu asko, eta horien arteko ausartenak igo zion bizkarrera. Ezagutu zuenean saguak nor zen eta nolako arriskuan zegoen, eskatu zion barkazioa eta ez ziezaioa arren gaitzik egin. Ez ziola bizkarrera igo gaizki naiz. Bazekien lehoiak ez zuela ezer aterako piztialako bati gaitz eginaz. Gaizki esango zela bazter guztietan bere atxapar bortitzak eramaten bazituen sagu bat apurtzeko. Lagazion bada joaten nahi zuen lekura. Saguak diotsa. Lehoi prestua. Esker handiak ematen dizkizut gaitz gabe bidaltzen nausalako. Eta hemen eta nonai egongo naiz zurion egiteko esertan alba dut. Egun batzuen ondoren erori zen lehoia prestatu zioten lakio baten. Ikusi zuenean bere burua gatibu eta aurratu ezin zituela loturik zeuzkan sokatxarrak, hasi zen orroa izugarriak ateratzen. Entzun zituen orroa handiak aipatu dugun sagutxoak. Ezagutu zuen norenak ziran, eta estutasun gogorren batean zegoela berari on egin zion lehoia.